finean ikasturte amaiera ekitaldira etorri gara. 2000 sortu zanetikan, bide lagun izan gara. Ia esker niri hemen gonbidatzeatik, betiko moduan, gogore bada eta plazer bada. Ustetako ibilbide baten urratsa bat. Jasoko duzuen diploma horrek esan nahi du urte batzu pasatu dira ja hemendik urten itzala, eta egisa esan da Bea proiektu honen parte txiki handi bat izen dalako eta aurrera begira ere